Kaixo, eskerrik asko naburbildu zeraten guztioi eta besterik gabe hasiera emango diogu aurkezpenari eta honetarako daukagu hemen Alfredo Etxeberria, Argoibarko alkatea. Ongi etorri, udaletxe hontara eta bueno, hori gire gustatzen jaku. Hemen ente gaztia eta euskeran eta eskuntzan inguruko ekintzak eta hemen ongi etorri xepatia hori gai hori bai. Aurkeztu zigutenian proiektu hau ekainak zazpiko proiektu hau, jaia, eskola publikoaren jaia, Argoibarren egitea zalantzaripe babestu duen duen eta gure babesa izango dozule hor. Badak izueteko arteak, beti zabalik ditzuzuela, azkeneko urtetan, ikusi duzuen horan, babestu ditxura aldaketa bat eman diun herri eskolari, herriak, bat itxura estaldu, handitxu, eta hor jarraitzuko ez. Ardura horietan eta lan horietan, herritarrei, erongiri ezkin dezakegun azpiegiturak, hezkuntzarekin zerikusiak azpiegitura horiek egokitzen eta garaietara egokitzen. Badira dagoeneko urte batzu, zenbait gurasok, Euskal Eskola Publikoaren festa hemen Argoibarren egiteko nahi azaldu genuela. Eskolara joan ginen eta eskolan bai zuzendaritzak eta bai irakasleek gurekin bat egin zuten eta iritsi da momentua eta hemen gaude proiektu honi aurre egiten. Zergatik egin genuen festa hemen? Argoibarren altxor eder bat daukagulako, herri eskola, eta herrira plazaratu nahi dugulako gure altxor txiki hau. Guraso bezala, gure seme alabak gizartearen etorkizuna direlako. Biharko egunean, gure herria aurrera aterako duten pertsonak direlako, ezinbestekoa iruditzen zaigu haien hezkuntzan parte hartzea. Eta horregatik lanean dihardugu herri eskolarekin batera, eta ez bakarrik herri eskolarekin batera. Hemen gaude gaur gurekin batera, Argoibarko Haurreskola, institutua, mekanikako ordezkari desberdinak. Eta erleen moduan ere, bagabaitza lanean, udaletxearekin, beste eskola desberdinekin eta Argoibarko eta Gipuzkoako elkarte desberdinekin batera, eskutik helduta. Horregatik, gure eskolako familiak, irakasleak eta eskolako gainontzeko langileak oro har, eskola publiko euskaldun aldarrikatu nahi dugu. Euskara helburu izanik, berdintasuna eta talde-lana bultzatzen dituzten eskolak, askotarikoak eta irekiak. Gaitasun, kultura edo maila sozioekonomiko desberdinetako familiak batzen dituzten eskolak aldarrikatzen ditugu, guztiok dugulako kalitatezko hezkuntza jasotzeko eskubidea. Herriko ume guztiei euskaraz bizitzeko eta gozatzeko aukera eskainiko dieten herri eskolak. Euskara eta euskal kulturaz gain beste hizkuntzak eta kultura anitzen eskola aberazgarriak. Familia eta eskolaren arteko elkarlana sustatzen duten eskola irekiak, gizon eta emakumeen berdintasuna lortzeko lanean diharduten eskola eta kalitatezko irakaskuntza berritzailea erabiltzen duten eskola publikoa nahi ditugu. Eta hau da azkenean Argoibar, orain eta etorkizunean izango dana, bizi-bizisa, izateko beharrezkoak diren baloreak eta jarrerak bultzatzen dituzten eskolak dira gure eskolak. Erleak ekosisteman beharrezkoak diren bezala, gure eskolak ezinbestekoak direlako gizartean garapenerako. Gure herri eskola Argoibarko herriarentzat beharrezkoa den neurrian bezala. Nik uste dut Ainhoak komentatu duen bezala, Argoibarko eskola da eskola publikoaren isla edo oso adibide ona dela, herriko eskola publikoarena. Eskola publikoa euskalduna da. Eskola publikoa da herri honen 3 ikasletik 2 euskalduntzen dituena. Eskola publikoa anitza da. Eskola publikoan ikasten dute denetariko ikasleak edozein izan da ere beraien jatorria edo egoera sozioekonomikoa. Eskola publikoa ere parte hartzailea da. Gaur egungo gizarteak parte hartu nahi du etorkizuneko gizartean eta uste dut eskola publikoa horren irudi bat dela. Argoibarko eskola horren irudia da eta eskola publikoa horren irudia da. Eskolako kide guztien artean erabakitzen den eskola eta azkenean eskola publikoa baita berritzailea da. Guk ere Europari begiratzen diogu eta munduari begiratzen diogu eta eskola publikoa berritzailea da. Eta horregatik, nik gonbidatu ekainaren 7an Argoibarrera etortzea eskola publikoa aldarrikatzea. Eta baita ere, esan eskatu bai agintariei, bai hemen alkateari eta gainontzeko agintariei, benetan egiteko eskola publikoaren aldeko apostua. Eskerrik asko guztioi, ekainaren 7an ikusiko gara Argoibarren. Aniztasuna
Kalitatezkoa. Elkartasuna. Berdintasuna. Erraitzailea. Errespetoa. Naturzalea. Bizi-bizixa. Aurra da.